Ia, zer daukagun gogoratzazte, atal honetan hor 11 bat jarri dutan, izenburua, hau, batutzailea ere izan behar da, baina bi tensio batu beharrean, N. Aztertu behar ditut denak, hor geratuko zaizue batzita. Bidean, berrelikadura negatiboa daukagunez, 0 voltio hauek hemen, 0 voltio. Intensitate guzti hauek, kalkulatu ditzakegu, hau 0 voltio denez. I bat, iazpi bi, iazpi N, eta denak bildu behar dira hemen, eta denak bilduta joan behar dira hemendik. I totala, plus minus. Hor ikusi duguna batutzailean, ordenek kalkulatzen baditugu intensitate guztiak, ebazpen oso hau izango zen. V bat, zati R bat. Iazpi bi, V bat, zati R bat, resistentzia guztiak berdinak dira. Hau da R bi, hau da R N, berdinak izan beharko dira. Iazpi N, V N, zati R azpi N. Eta intensitate total hau, izan behar da, guzti horien batura, V bat zati RN jarri dut hemen, R bat, Marko. Bat zati R bat, bider hauen batura. V bat, V bi, V N. Intensitate bilketa horretan daukagu batuketa. Gero egiten duguna da intensitate hori bildu hemen, eta tentsioan bihurtu. VO da minus iazpite, bider R bi. Beraz, osotara geratu erzaigu, hau bider minus R bi. Minus R bi zati R bat, bider guzti hauen batuketa. N batutzaile inbertsolea. N sarrerako batutzaile inbertsolea. Hau ziurnik ez duzu erabilia, baina ebazten bai eskatu behar dugula azterketan, Azterketan galdetu zakegula horrelasiko edozen ibazpen. Begira, hemen, ojo kuidau. Hau oso erraxa zen. Zirkuitu labur virtuala dukagunez, intensitate guzti hauek errax kalkulatzen dira. Hemen ez, hemen, berrelikadura negatiba daukagu, bale. Hau nutzadua, tensio hauek berdinak dira, baina tensio hau ez da ez 0, ez UBI, hemen dago. Hemen gainezarpen printzipia erabili behar dut berriz, iturri guzti hauen eragina kalkulatzeko irtena. Hasi bernez, lendabizikoarekin. Ok? V baten eragina, hau izango zen. A ber. Hau utzi behar dut, gainezarpen printzipio erabilita, eta guzti hauek balio gabetu. Hau balio gabetzea da, lurrera konektatzea, zirkuitu labur bat erabiltzea. Eta zirkuitu hau marrazten badut berriz, zeren nik behar dudana da, tensio hau kalkulatzea. Eta gainera hemendik intensitatea 0 denez, honek ez du izan behar eraginik, zirkuitu honetan. Zirkuitu hau, V bat hautzita, izan behar da hau. V bat, R, eta gero, R daukagu hau lurrera, besteniko erresistentzia guztiak lurrera. Hau, izan behar dugu. Hau lurrera, V birena lurrera, urrengoa ere lurrera, egongo zan, eta azkenekoa, N ere bai lurrena. Hemen, izan behar ditugu, guztira, N baldin baditugu, hemen, N-eken bat R ditugu. Eta V plus da muturrau. V plus, lau. Horren zirkuitu hau batzi behar dut, V plus kalkulatu, hemen ipini, eta hor jarri. Bueno, egin dezagun hau. Egin behar dut hauen paraleloa. N-eken bat erresistentzia horien paraleloa. Bat zati R totala izango zan. Bat zati R, gehi bat zati R, gehi bat zati R, N-eken bat aldiz. Berdin? N-eken bat aldiz, bat zati R. Hauxe da, zirkuitu honen baliokidea. Balio hori hauxe izango zan. Epa, hau lurra. Edo igual jarriko dut. Bai. Horlaxe. Bai. Igual argiago ikusteko zuek. Orduen hau da, honen berdina. V bat. R eta beste resistentzia hau. Balio honekin. N-eken bat zati R.
Kito. Osea, hau da n-ken bat zati R totala, da honen inbertsua. R zati n-ken bat. Hau da, jarri beharko dudara. R zati n-ken bat. Osea, txikiagoa. Beti txikiagoa. Paraleloan, erresistentzia txikiagoak ateratzen direlako. Eta hau, V+. V+ kalkulatzen badegu hemen, tensio zatitzailea, hau R, V+, hemen da. Intensitatea, V bat, zati bi erresistentzien batura, R gehi, R zati n-ken bat, bider azpiko erresistentzia, hau, R zati n-ken bat. Hemen, eraiketaren bat egiten badugu. Hemen hau egin behar dut, V bat, R zati n-ken bat, eta hau azpian n-ken bat, n-ken bat bider R, pues R, n-ken R, eta hemen gehi R. Orduen begira, hemen joan behar zaizkigu hau. Eta hau honekin, eta geratu behar zaigu R zati Rn, berdin V bat zati N. V+ da V bat zati N. Oraindik ez dugu bukatu. Egin dugun gauza bakarra, rollo guztionekin, tensio kalkulatzea. Hau da, V bat zati N. Hau bale gabetuta, Orain, berrelikadura negatiba dugunez, tensio daukago hemen. V bat zati N. Eta V batziko dut, berriz, ja 1000 aldiz egin dut. Intensitatea kalkulatzen badut. I bat da. V bat zati N, zati R bat. Intensitate guzti hori hemen digan behar da, iazki bat. Tensioa errelaxio hori behar da, eta orduen VO da. Tensio hau, bala hau, V bat zati N, gehi, ebazpen hau egin dugu gehiagotan. Intensitate hau, I bat, bala hau, bider R2. Berdin. Bat zati N, bider V bat, faktor komun eta hori geratzen da, bat gehi R2 zati R bat. Holaxe. Hauxe bai, hauxe da VO, VOren eragina, VI arabera. V bat arabera. Eta hemen, aztertzen badegu bestineko iturrientzat berdina atera behar da. V birentzat hau bera, VN hau bera, orduan, VO totala izan behar da, batuketa guzti hauek. Faktor komun atera behar dut hau. Bat zati N bider irabazpen hau. Baiz ba. Eta V bat, klaro. Itxuntxun, bai. Bai. Bider irabazpen hau. Eta bakoitzaren eragina. V batena dau, eta V birena idazan behar da hoi bera, eta VN-erena hoi bera. Hauxe bai eskatu zakegula, proiektuan hau ez dugu erabili behar, baina ebazpen hau bai, ziurrenik. Batutzaile positiboa. N sarrerako edo N iturriko batutzaile positiboa. Hau bai, oso garrantzitsua. VB.
Beste zirkuitu bat. Izenburuare jarriko dugu ebazpena dugunean. Hemen, gainezarpen printzipioaz badugu erabiltzen, urratsak hauexek izango ziren. Kalkulatu beharko genuke tensio hau. Tensio hau da, tensio zatitzaile batena, zen unek ez du karaginik. V bat zati hauen batura, bider errelau. Vale. Hori ipini beharko genuke hemen, tensio hori hemen izango genuke. Hemen, suposatuko genuke intensitate bat ez dakin alde batera edo bestera, V-bik hori egingo genuke. Baina eleganteago, garbiago, talari nahiko ekuazio handia geratu, berda? Hemen, gainezarpen printzipioa erabili behar dut, berriz, biturri ditugunaz, gabiltza erabiltzen gainezarpen printzipioa, hemen, ariketa zaila hauetan. Venga, bai. Kalkulatu behar dut, honen eragina. V baten eragina lehen da bizitz, ba? Bai, venga, V bat. V baten eragina, gainezarpen printzipioa erabiliz, bestea balio gabetuta. Hau, eta hau lurrera, izango genuke, egoera honetan. Ez dut marraztu behar. Orduen, V bat, hemen kalkulatu behar dut V plus, ez dara 0, zirkuito honetatik ateratzen da, eta hori jarri beharko dut hemen. Honen impedantzia horren altua denez, honek ez dauka eraginik. V plus zuzenean, tensio zatitzaile horrena. Intensitate hau, V bat, zati bi resistentzien batura, bider azpiko resistentzia, bider errelau. Bide V plus. Berrilikadura negatiboa dugunez, tensio hori hemen izan behar dugu. Tensio hori izan behar dugu hemen. Beraz, hau lurrera, hau balio gabetu dugu. Beraz, berriz, kalkulatzen badegu intensitate hau, I bat. Egin ezagun. I bat, berdin, igual ez dut egingo, I bat izan behar da, V plus, zati erre bat, V plus hau izango zen, guztia jarri beharko genuke, eta VO izan behar da, V plus, gehi, intensitate hau, bider erre bi. Eta jarritzen baduzu prozesu hori ja hirugarren aldia izango zen, Atera da hiru lau aldiz. Jarritzen baduzu, atera behar zaizua bixe. Honek jarri behar dio irabazpena hemen dagoen tensioari. Orduen, hor daukagun tensioa izan hau, goiko hau, eta goiko honek ematen dio irabazpena. Betikoa, bat zati erre bi, zati erre bat. Hauxe da, V-oren daukaguna, V baten arabera. Gero simplifikatuko du zerbait, Horen kalkulatu behar dut, V biren eragina. V biren eragina. Hau erraxago da. Osa horrein hautzi behar dut hau, eta balio gabetu behar dut hau. Hau lurrera. Eta begira, hau lurrera. Hemen iturririk ez daukagu. Hemen intensitaterik ezin da sartu. Beraz, sare honetan ez da intensitaterik sortu behar. Ez ditugu iturririk, hemen ez da torri behar. 0 voltio, hemen 0 voltio. V plus, kasu honetan, 0 voltio izan behar dugu. Hau baldin bada 0. 0 voltio horiek hemen egon behar dira, eta orain I bat, arutza, I bi, bakatu. I bi arutza, kalkulatzen badago, I bi, V bi, zati erre bat. Iazpi bi, eskubira, V bi, zati erre bat. Eta I bi hori hemen joan behar da, eta VO izan behar da, minus hori. VO izan behar da, minus I bi, bider erre bi. Minus V bi, bider erre bi, zati erre bat. Bale, hemen garrantzitsuena zen minus hori. Erresistentzien rollo guzti hori, bueno. Hau. Orduen, VO totala, egoera honetan, zirkuito honetan da, honen eragina, gehi honena. Hau da. V bat bider hau dena, idatziko dute, gehi erre lau, bider, irabazpen hori, betikoa,
Gehi hau, minus, oi bila geunden, minus RB, minus VB. Osa, zirkuito honen, ebazpena hauxe. Baina zakarra, hau ez da praktikua. Egiten badegu aritmetiko pixka bat, eta errezistentzien arteko erlazio hau gordetzen badegu, errezistentzien arteko erlazioa hori betetzen badute, bi hauen arteko erlazioa eta bien arteko erlazioa berdina baldin bada, horrela, hori jarraituz, lasai. Ero jarri ditzakegu hau errebitarre bat, eta aritmetika pixka bat egiten badugu, hau geratu behar zaigu, horrela begira. Hau bai, zer da hau, bi tensioen arteko kentzailea. Eta gainera daukagu aukera sartzeko irabazpen bat. Kentzailea. Hau bai erabili behar dugula, bi tensio konparatzeko. Lenketa egiten badezu, positiboa baldin bada, bat altuago da, negatiboa baldin bada beste bat, oso garantitzu hau. Kentzailea. Hemen ez dagoz, positiboz, negatibo. Bakarra. Buruz, ez. Ez zirkuitoa nola den, ez da ez ere. Ez zeren emango zen, zirkuitoa emango da. Ez dizuegu eskatu behar azterketan, nola da kentzailearen zirkuitoa? Ez. Emango da, eta ebatzi. Osa, ni hemen egiten ari naizen emazpen guztiak horgatik nabil egiten hor geratuko zizkizuelako. Ez, buruz, bueno, teoria. Kontrol automatiko ematen ari zaretez, ba? Kontrol automatiko, PID, ez, bakar batzuk bai. PID, I hori ze da, I? P ez esan nahi du, PID kontroladoreak ikusten ari zarete. Batzuk bai, bezatu ez. I horrek zesan nahi du. PID, berlikadura batean, integratzailea, ez? Integrazio, ez, hori indik ez duz ikusi, bale. Pues PID kontroladore batean, P esan nahi du irabazpena, eta irabazpena lortzeko zirkuituak ikusi ditugu, I da integrazioa, sarrako seinale horren integrala egitea, eta D deribatzailea. Gure operazionale magiko honen ni esker, egin dezagun zirkuito bat hartzen duela sarrako seinale, tensio seinale bat, eta irteeran izan behar dugula bere integrala. Edota bere derivatua. Orduen, erabili behar dugu kondensadorearen erantzuna. Kondensadorearen bere erantzuna. Integratzailea. Betiko gure konfigurazioa, osantzekoa bintzat, VI, R, eta hori, berlikaduran, impedantzia hori, ez da resistentzia bat, kondensadore bat. Baina jarraitzen dugu gure zaldiari eusten. Jarraitzen dugu berlikadura negatibo izaten. Naiz eta resistentziarik ez izan, aztertu ezagun hau. 0 voltio, berlikadura negatibo dugunez, tensio hauek berdina. Intensitate hau, I, da, VI, zati R. Intensitate guzti hori hemen ditua. Hemen 0 voltio baldin badaukagu, irteran, VO, izan berda, minus kondensadoraren tensioa. Minus VC. Eta kondensadoraren tensioa, bere intensitatea ezautzen badugu zer da.
minus bat zati Z, bider bere intensitatearen bilketa. Intensitatea biltzen du, tensioan bihurtzeko. Eta konfigurazio honetan negatibo bihurtzen da honuntza. Intensitate hori hau da. Beraz sartu behar dut. Hau sartzen badut, VI geratzen da barruan, eta R konstante bat kanpora. Minus bat zati RC, baina, deribatzailea jarri dut. Bider VI deribatuta. Deribazioa, sarrerako sinale baten derivatua, integratua lortu dezakegu. R bider C bat izatea lortzen badegu, guk geratzen ditugunez, integrala. Eta deribatzailea hemen jarriko dut. Edo deribagailua, edo ez nekin nola jarri. Orain, kondensadorea erresistenziaren tokian. VI, C, eta hau, barkatu. VI, C, eta VO. R-erekin berrelikatuta. Bale, orain, berrelikadura negatiboa daukagunez. Ok. 0 voltio hauek, hemen. 0 voltio horiek hor. Kalkulatu dezakegu intensitate hau. IC hori kalkulatu dezakegu, bai. IC hori ze izan berda. Tensio hau ezagutzen badegu, IC izan berda honen derivatua. C bider horren derivatua. Kasu honetan, IC da C bider tensioaren derivatua. Kondensadorearen tensioa hori denez, VI derivatua. Intensitate guzti hori hemendik pasatu behar denez, VO da minus R bider hori. VO da minus RC bider sarrerako seinalearen derivatua. Deribatzailea. Negatiboa, ez importa. Eman dezakegu buelta, behar badugu. Venga, gelditzen da bat, bi eta hiru uste. Bat, bi eta hiru. Lasai. Ez dira ikasi beharko, Ikasi beharko da egiten jakin noiz erabili proiekturako, baina aurrean izango ditugu. Begira, ze zirkuito tuntuna. Izenburua zirkuito tuntun bat, jarri behar dut ez jarri, Orain arte ikusi dituzuen zirkuitorik tuntunena. Erresistentzia gabe, operazionala bakarrik, VI-ra konektatuta, eta berrelikadura negatibarekin, baina erresistentzia gabe. Badakizu ez egiten duen zirkuito honek? Tontakia bat. Honek, inbertitu ez, simplea oraindik. Berrelikadura negatiba dagoenez, V plus eta V minus, berdinak. V plus dago konektatuta honutza. VI. Berrelikadura negatiba dugunez, hemen VI. Eta VI ailegatzen da honutza. VO berdin VI. Hau zertarako balio du, tontakia bada. Zergatik ez ipini zirkuito labur bat.
Hemen VI baldin badukagu, VO berdin VI. Bai, elektronikoki hause, honek berdina egiten dute. Baina badakizu ze garrantzitsua izan behar den. Zirkuito batean. Daukagunean, VI beharrean, iturri bat beharrean, baldin badukagu beste zirkuito bat, hemen sortzen duela tensio bat, beste zirkuito bat, izan daitekela erresistiboa, erresistentziekin egindako zerbait, eta hemen VI, tensio zatitzaile bat. Adibidez, eta hemen VI. Eta gero, nahiko magendu, tensio hori karga batera jartzea, hau erabiltzen badugu, zer gertatuko zen? Tensio zatitzaile bat diseinatzen dugu, adibidez, hemen izateko honen erdia. Bi erresistentziak berdinak. Gero, hemen konektatzen badugu VI horri konektatzen badiogu karga bat, karga honek aldatzen digu zirkuito hau. Karga hau ipintzen da paraleloan honekin, R txikiago da, hemen genuen erdia txikiago izan behar da, kargara konektatzea hemen dugun tensio hori paraleloan ipintzen du, eta hau ezin dugu egin. Ezin dugu eraman VI hau honutza. Aldiz, hau erabiltzen baldin badugu zer gertatzen da. Muturra hau konektatzen dugu zirkuito erresistibo hori di. Hemengo impedantzia altu horrek ez dauka eraginik hemen. VI ez taldatzen, jartzeagatik. Operazionalak hartzen du VI hori, ipintzen du hemen eta jartzen du hemen. Karga hemen ipintzen badugu ez dago eraginik. Dira, zirkuito erresistiboak isolatzeko osagai oso garrantzitsua, behar izan behar dugu. Oso garrantzitsua, tontakia bat dirudi, baina ez. Bufferra, izena. Buffer. Edo, tensio jarraitzailea, seguidor de tensión, bufferra esango diot, nik. Bufferra. Ben, azkeneko bi funtzionalitateak. Azkartxo joango nahi, zeren gero ariketetan sortuko dira, eta praktikatuko dugu. Horrein bai, izenburua jarri beharko diot. Sensore irakurketa. Irakasgai honetan ez ditugu ikusi behar sensoreak ez nola egiten diren, ez nola lortu ditzakegun, ez nola bihurtzen duten parametro fisikoak elektronikan, tensioan, eta bar. Guretzako, beraien Thevenin baliokideak erabili behar ditugu. Guretzako, sensoreak izan behar dira tensio iturritxo bat, VS, sensorearen tensioa, eta Thevenin baliokidea dela eta ziurrenik sensore horrek izan behar du barruan erresistentziatxo bat, RS. Eta ziurrenik erresistentzia hori fabrikazio tolerantziak direla eta aldakorra izan daiteke, edo ez ezaguna RS jarri dut horrelaxe. Eta guretzako, bai proiektuan, bai hemendik aurrera, sensore bat, tensio sensore bat horrelaxe izan behar da. Barrutik ez da egin logoen dola den, baina irudikatu behar dugu elektronikoki horrelaxe, edo intensitate iturri bat bezala. Norton. Batzuk sensore asko horrelaxe datozte. Ematen dute, intensitate bat dala proporzionala parametro fisikora. Hemen tensioa da proporzionala temperaturari, abiadurari, proiekturan sortuko da. Edo izan daiteke IS, sensorearen intensitate bat, sensore horrek izan behar du barruan RS bat, erresistentzia, barneko erresistentzia bat, RS, edo aldakorra edo ez ezaguna, horrelaxe jarri dut. Eta sensorea hau izan behar. Gutako sensoreak horrelaxe erabili behar ditugu. Arazoa. Nahi badegu tensio hau honekin zerbaitekin. Hemen jartzen baldin badigu kargatxo bat hemen. Karga bat, RL bat. Jode, karga hori jarri behar zaigu honekin serien. Sensore batetik bestera hau aldakorra. Hemen ez duk izan behar VS. Guk VS behar dugu. Eta honutzaile gatu behar zaigu
RS arabera dagoen tensio bat, eta aldatzen ari digu sensorearen irakurketa. Duen temperatura ezberdina izan behar da, abiadura ezberdina izan behar da. Nola lortu VS? Pues begira, sensorearek horrela irakurri behar ditugu. Jarri behar diogu honi impedantzia potolo bat, mutur honi, intensitaterik hemendik ez pasatzeko, intensitaterik ez dagoenez, hemen VS daukagu, eta zirkuito labur virtualarekin, hemen VS izan behar dugu. Erresistentzia horren eragina zeharo saiestuz. Edo, egin dezakegu, amplifikatu, jarri dezakegu gure operazionalaren barneko impedantzia altu hori intensitaterik ez izateko, hemen VS izateko, eta gero, amplifikatu dezakegu. Jartzen baditugu hemen R bat eta R bi adibidez. Hemen izan behar dugu VS bider bat gehi R bi zati R bat. Nahi duguna. Zirkuito labur virtualarekin, eta aztertzen baduzue, VO izan behar dago. Baina saiesteko, guzti hau da, saiesteko honen eragina. Hemen berdina, ja. Hemen horren karga bat jartzen baldin badugu intensitate guzti hori irakurtzeko, tensioan bihurtzeko, temperaturaren proporzionaltasun hori lortzeko, honekin paraleloan egon behar da. Eta hau, xelebrea, nola bildu intensitate hori guztia? Begiratzazue? Ze konfigurazio elegantea, bera, Zer egin behar duen? Itxoine? Zer egin behar duen? Bai, hau lurrera egongo da. Hau horrelaxe. Begira, konektatu behar du hau. Onutza. Hau onutza, eta hau onutza. Itxoine, R. Hori R ez da, daukazue, bai, R. Konektatu ditut, operazionalaren intensitate iturri sensore baliokide honen bi muturrak horrelaxe. Eta honi jarri diot berrelikadura negatiboa. Eta begiratzaztu ez dira den gertatzen. Helburua jarraitzen da izatea RS hori baliogabetzea. Begira, horrelaxe hemen 0 voltio, lurrera dagolako. Berrelikadura negatiboa dagoenez, honek jarri behar du 0 voltio hemen. 0 voltio, 0 voltio. 0 voltio, 0 voltio. Honek, zirkuito labur virtual horrek eragiten du, hemen 0 voltio eta 0 voltio izatea. Beraz, RS hortatik, axolagabe ze balio duen, intensitaterik ez da pasatu behar. Beraz, intensitate guzti hori, hemen dian behar da. IS. Hori negin duen biltzea. Garbi-garbia, honen eragina gabe. Honi eskar, egin behar dugu. IS guzti hori hemendik ezin naioan, berriz, ez hemendik, zeren hemen impedantzia altua dugunez, hemen digan behar da, IS. Hemen izan behar dugu, VO, izan behar dela proporzionala sensorearen erantzunari. VO da, minus R bider IS. Hauxe behar dugu erabiltzea. Egoera honetan sensore hauek irakurtzeko, intensitatea edo tensiokoak baldin badira. Ikustatu ez zen bagauza egin ditzakegun operazionalarekin, Eta azkenekoa. Basta, 5 minutua eta ez da. Tensio erreferentziak. Egoera praktiko batean, guk izan behar dugu elikadura bat, proiektuan ere horrela izan behar duzu, bi bateria, 15 minus 15, edo 20 minus 20. Eta zuren proiektuan, ez dakit zergatik, behar duzu konparatzea sensore baten irakurketa, temperatura batekin, tensioan dela 6,2 voltio. Hau da, hemen erraxa da marraztea. Iturri bat hemen 6,2 voltio. Baina egoera praktiko batean, ez daukaztu 6,2 voltioko iturri bat. Daukaztu 15 eta minus 15. Nola lortu behar duzun erresistentzia bat.
behar duzun tensio balio bat. Pues tensio zatitzailekin egin behar dugu. Egoera praktiko baten, esan bezala izan behar ditugu bateria bat, 15 voltio, hemen lurra, hemen minus 15 voltio izateko, hemen 15, eta suposatu behar dugula, erreferentzia bat, 6,2 voltio behar dugu. Nola lortu? Pues tensio zatitzaile bat. Jartzen dugu hemen 15 voltio, eta jartzen ditugu bi resistentzia. R bat eta R2. Eta diseinatzen ditugu hemen izateko 6,2 voltio. Ya está. Hemen adibidez, hemen 6,2 ohmio jartzen badegu eta hemen 15 ken 6,2, 8,8. Diseinu hori ondo egongo zen. Hau jartzen badegu 8,8 ohmio eta hau 6,2 ohmio. Ondo egongo zen. Zeren 15 voltio horietatik voltio bakoitza lortzen da ohmio bakoitzan eta hemen izango genuke 6,2. Baina tontakia hau lortzeko ze potentzia gabitzen ben gastatzen. Resistentzia hori txikiegiak dira. Intensitatea handiegi izango zen eta potentzia 15 bider intensitate hori altuegia izango zen. Resistentzia horiek altuago mantendu dezatela proportzionaltasuna, baina jarri ditzagun kilo ohmiotan. Hori ere garrantzitsua izan behar da. Edo eta hori indik altuago, bidera 10 egiten baditugu, 18 eta 72 kilo ohmio, ere bai. Intensitate txikiagoa, potentzia gutxiago gabitza gastatzen tensio lortzeko. Joder, eske tontakia bada hori lortzea. Orden, hortik jango dira galderak. Horrelaxeko tensio referentziak diseinatzea, milibateko potentzia, baina gutxiago gastatuz. Orden, zuek kalkulatu beharko dituzue. Gero, begira, suposatzazue, gero tensio hori nahi duzuela konparatzea kentzailearekin, kentzailea zan VI, zan hemen, beste tensio batekin, hemen. Edo demagun VS, sensore baten tensioa, VS. Proiektuan arazo izan behar dute. Lortu behar dute tensio hau, gero konektatu behar dute beste zerbaitekin, baina erresistiboa konektatzen baditugu zer gertatu behar da. Nik hau diseinatu dut 6,2 voltio izateko azpiko resistentzianekin. Konektatzen badu zuzenean honekin, hau paraleloan jarri bezaitu honekin, txikiago izan behar da, eta izan behar dute 5 voltio, gala moli hau. Hemen behar dugu bufferra. Hemen izango zen, beste adibide bat, bufferraren erabilegaina. Honekin isolatzen dugu bakoitzaren funtzionalitatea. Honekin isolatzen dugu honen eragina, eta ez da jartzen paraleloan honekin. Impedantzia baltua delako. Eta azkenik, proiektuan ere izan beharko duze, diseinatzea, erreferentzia bat, baina doigarria, ajustatzen dena. Potenziometro batekin. Orduen, potenziometro bat. Tensio doi ajustatzeko, nola duze? DC referentzia doigarria. Tensio zuzena, erreferentzia, ingelesez, doigarria. Doigarria. Egoera. Gure bateria 15 voltiokoa. Daukagu temperatura sensore bat. Temperatura sensore batek ematen duela 0,02 voltio grado zentigrado bakoitzeko. Eta guk behar dugu gure sisteman, gure aplikazioan, kontrolatzea, temperatura tarte horretan, 70 eta 300 grado artean. Behar duk hor kontrolatzea.
izatea aginte bat edo potenziometro bat, tensio irakurketa izatea temperatura hauen artean. Temperatura eta tensio beraien lotura euskita. Begira, sensoreak 70 gradotan eman behar du VS bat, 0,02 bider 70. Hoi da 1,4 voltio uste dut. Eta irakurketa horrekin 300, VS2, 0,02 bider 300 grado zentigatro emanko zituen 6 voltio uste dut. 6 voltio ez? Bueno, zakit. Bai ez? Bai. 6 zati egun, 6. Osea, behar dugu potenziometro bat, 1,4 eta 6 voltio artean. Eta guk daukagu, VCC 15. Orduen behar dugu potenziometro bat, eta zatitzea tentsioa 3 zatitan, hemen erresistentzia bat. Hemen lortzeko 6. Gero gure potenziometroa irudikatu behar dudala horrelaxe. Eta beste erresistentzia bat, R1, R2, hemen izateko 1,4. 6 voltio. Hemen potenziometro bat horrelaxe, 6 eta 1,4 artean edozein balio emateko. Erresistiboa. Hauek ere diseinatu behar ditugu. Eta esaten digute diseinatzeko hau, gastatzeko 15 milibatio baino gutxiago gastatzeko. Hori erresa da galdera. Mira, honek, hau baldin bada 15, erresistentzia totala, hemen izan dezakegun erresistentzia totala, potentzia horrekin, potentzia da V bideri. Beraz, intensitatea da potentzia, zati V, 15 milibatio, zati 15, berdin, miliamper bat. Zaten digute, diseinatzeko osagai hau miliamper bateko intensitatearekin. Orden, erresistentzia total hau ikusten duzue izan berko dela 15 kiloohmio, baino handiagoa. Hau baino handiagoa izan berko da. Edo, aukeratu ez dakegu 15 kiloohmio. Zeren horrekin hemen izan behar dugu miliamper bat. Eta orain tokatzen da, erresistentzia total hori banatzea. Hemen eta hemen, izateko hemen 1,4 eta hemen 6. Aurra xaga ez. Hau indezak dugu proporzionalki. 15 kiloohmio hartzen badegu, kiloohmio bakoitzan erortzen da voltio bat. Hemen, nahi badegu 1,4, hau izan berko da 1,4 kiloohmio. Hemen nahi badegu, zema dago hemen? 4,6, ez? 4,6 nahi badegu, hau izan berko da 4,6koa, 4,6 kiloohmio. Eta hau izan berko da, baldin bada 6, emabostetik, 9,9 kiloohmio. Resistentzia 9 kiloohmio. 1,4, eta hau 1,6. Osotara 15, miliamper bat daukagu, eta horrela banatzen baldin baditugu potenziometroak 1,4 eta 6 voltio arteko erreferentzia doigarri bat daukagu. Adibide azkar bat egin dugu, egona bakoitzan zuek diseinatuko duzu zuen modura, hemen erreglas de 3 edo egiteare erraza da. Eta orain bai, bukatu behar dugu. Gure operazionalarekin egin ditugu amplifikazioak, batuketak, tenketak, integrazioak, derivazioak, eta gero ikusi ditugu sensore irakurketak, eta gero azkeneko bioiek independenteak dira. Eta hemen ere beti bufferra behar izan berko gunduke. Hau konektatzeko gero urrengo blokeetara.